Garaipenerako borroka horretan indarrak neurtuko dituztenak, momentuz 160 gizon horiek elkarrekin doaz, eta sprinterrek une batetik bestre izango dute beraien momentua. Gogoan hartu beharreko izenak, Mario Cipollini, Altujaparov, Stefano Alofio, Adriano Bassi, Giovanni Fidanza. Eta horiekin batera beti egin behar zeo tarte bat, erorketa bat izan da hor, erorketa garrantzitsua izan daiteke gainera. Aurrean izan da gainera. Esan bezala, ipatutako gizon horiekin batera, tarte bat ustekabeari utzi behar zaio. Erorketa nik uste trenbidearen inguruan izan da eta behar bada hor bakarren bat burpilak atiaturik edo geldituko zen. Bihurgune bat zaun eta bihurgunean trenbide bat zaun antzen izango zen bai erorketa. Hor denak elkarren gainean, ez du inor bere posturik galdu nahi, aurreko muturre horretan joan nahi dute tenek, une batetik bestera sartuko dira txirrindulariak azken kilometroan. Eta presta gaitezen gu ere, esprina behar bezala ikusteko. Momentuz, karrerako gizon bada aurrean. Eta une batetik bestera sartuko dira azken kilometro horretan. Italiako Giro honetako 3. etapa, esprinak erabakiko du. Sassari Cagliari, 231 kilometro egin ondoren, denak batera datoz. Azken kilometro barruan, jadanik helmuako kamarak begi biztan dituzte txirrindulariak eta ikusezagun. Aurreneko Giro honetako sprint nagusionek ze eskaintzen duen. Cipollini hor duzue. Aurrean jarrita, Altujaparov, Cipollini, momentu Cipollini da aurreneko tokian. Ikusagon Cipollini, erorketa bat. Erorketa ikusgarria izan da jaun Andreok, Mario Cipolliniren garaipena, eta ikusezagun erorketa honetan zentzu diren. Bassi izan daiteke bata, Aiostiakoa neri behintzat hori egitu zait, Transremix taldeko gizon hau. Cipolliniren garaipena hor duzuen.